kaixo, txoriene, ostirala barikoa heldu da, eta astiai amaiera ona emoteko, guk ekarri ditugu bierrez eta, ostiraletan ekartze ditugunak, hau da, bisitariak, bisitan etortzen den jendiandako aproposak, dotoriak, landuak, batzuk? Bai, batzuk gehiago, ez da zukitxo. Eta, nik gaur ekarri dut, txerrimasaiak ekarri ditut, baina zukatzu aurreatu zinun apurtxo bat, ingot lasaina bat honekin. Orduan, nik uste dut, lasaina kaneloiak zukatzu egin zen ditunak, lan apurtxo bat ematen daue, baina gero da, ja, aldosunak utzi, da orduan, bisitan etorren gatzunean etxera, hor dauz, azken beroaldi bat emon, da, ala, danok, maira. Nik etxean lasaina egiten dudan, olako erretillo hundi bat egiten dut, gero, moztu egiten ditut, eta gero utzean ontziratzen ditut, eta isosgailuak. Eta gero da, tak behar dudanean, hartu, eta 2 razio atatzen dira, zen lasaina bat, ez da horren, bada atzoko bezalakoa trinkoa eta betetzen duena, eta gero hartu, eta labean berotu, mikroin labean berotu, eta lana ematen duenez, pintzat, luzerako. Oso ondo, da, zuk zekarriko zu gaurko. Panik, ostiral bizitaria, gure kuadrian ostiralak izaten dira baita txokoan elkartean batzekoak, eta nahi zituzten arrautza apurtuak. Ni oso klasikoa dira. Baingo ditugu arrautza apurtuak 2.0. Moldatu ingo ditugu, ostiral berezi baterako prestatuko ditugu, eta osagai berdinak izango dituzte, patata arrautza txistorra, baina gero, era ezberdin batean prestatuko. Oso, no? Ikusiko dugu gero, lehenengo lasaina, txerrimasaiena eta olaxe joango da. Txerrimasaiak saltatu eta gordingo ditugu, kasola berian barazkixak, kanelakin darainotzakin erregozi, gorritu arte, gero aragisa berriz hartuko, ardua gehitxu, alkola lurruntzen danean salda gehitxu, eta lapiko azkarren eitzen baitxugu, 40 minutuan kozinau, eta bestela, 2-3 orduz. Espeziak kendu, saltza birrindu, eta aragisa ingo desegin lasainan betegarri gisa erabiltzeko. Saltza apur batekin nahaziko, eta ingo bexamela, gurina, irina, esnia, eta aragi saltza apurtxo batekin. Lasaina bai osatuko, aragisa, saltza eta bexamel geruzak einez, gaztaz estali, eta 10 minutuan 200 gradutara laberatuko zerbitzatzeko. Hortako, batek esango zen, 10 minutu bakarrik, eta 10 minututan egingo da pastia. Egingo da, zeune die, lehendik apurtxo bat egositza eta etortzen dienak. Horre egositakoak, erosan hori da, hemen txaukat, ura, irakiten egon dana, bero-berua, eta hemen izango ditugu hidratatzen, eta gero izango da honek sartzea eta listo. Honek batzuk saltze dituzte gordinian sartzeko eta estienak bakarrik, estienak busti bierbezta. Atzo erabili genituen kaneloia bezalakoak. Horrek zuk esan zinun atzo, 40-45 minutu ordu erditxo luze, bieko die. Eta bestela, egosten baditugu, betikoak, azkenean, betikoak izan dira, hori, egositako xaflak izaten ziena, betiko goratu, egosten ditugunean, gero, atera, urrotzetara pasa, eta gero, trapu batekin ondo lehortu, eta nahi, berandu erabili behar baituzu hori, fil plastikoarekin, gero, oliba o olako koipe batekin pixka gero ez itxasteko, eta geruza ezberdinak, eta erojun montatzen, betegarria inda daukazuenean. Baina, gaur egun, egia da, zenbat, zan behar duen, gauzatzuetan, errestu beste batzuetan, baina, badoa, hortara zukaldaritza, ez pixkat, jendeari lanak, errestera, batzuei errazago irudituko zei, beste batzuei, askartzera, ez dakit nola esan. Baina, hortik doaz, gero eta dauzkagu osagai gehiago, modu, errazagoan prestatu aldirena, gero askarragoan. Hau berez denbora kontua da, ez da zailtasun kontua, ez? Lasaina bat eitzeko, aldozue bete, ez dakit, egaluziakin olan poto batzuk zabaldu, egaluzi, da hain olako lasaina azkar bat. Baina bere zailtasuna ez da, agixau, dedikabetzasun denbori. Lehen, aberratzu esaten genduna, hau bada, azkenean, txerrimasail batzuk zenbat inditugu txorin. Hainbat inditugu, modu ezberdinetan, bakarrik beraie jateko, Gernikako piperra bete ditugu beraiekin, hainbat eta hainbat errezetan ditugu, eta hau, sobratu bazaizkigu txerrimasail horiek. Patrik esan, gero hartu, murtu itxazue, holako hori batein, eta hori txerrimasailekin, txalmasail batzuk, bustanakin, oiasko bat zantzan, untxia saltzan, nahi duzuena, gero hartu, eta lasaina pixkat hori bada, ez? Geruzaka eitea. Eta ez da zetan, normalen hori esaten dute, italiarrek, hau italiarretara joan da, ez dala izan behar geruza lodiak eta 2 geruza bakarrik. Beraiek esaten dute, egokiena neurria 4 geruza izango zirenak, betegarri ezberdinakin, eta omen dago Italian toki bat, non 15 geruzako lasainak egiten ditu.
Bai, nikan ikusi dut, lasaña, bueno, guk boloñesa ditzagunak, han ragu, hau da, aragixeatuena eta tomateana, eta hortan, boloñan izanen zenean, eskatu ginen jatetxe famatu baten, eta ziren, geruza pila bat. Baina hori... kontrako itxuria daukau. Bak ez izango zuen norbaitek, hori zer da, merkia hoitek, hor azkenien, txerri mazel gutxi behar dituzu, pasta asko, merkea dala pasta erabili, eta tripa beteko diozu pasta piladekin da bexamelarekin. Argi dagoena da, pasta horrelako erabiltzen badugu, nahi dut esan, beste erabiltzen badugu, ez duena behar egosterik, ero hau bezala, ez badugu hidratatzen, bexamela, ero tomate saltza jartzen diogunean, gehiago jarri behar da. Ze azkenean, pasta horiek lehorrean jartzen direnak, inundik egosi gabe, uretatik pasatu gabe, horiek behar dute zetasuna, egosteko. Eta nundik hartzen dute, guk lasaña horren geruzak egitean jarri diogun tomate saltzatik eta bexameletik. Orduan, lehorrago geratu alzaigu, lasaña hori. Komeni da pixkat, lasaña hori pixkat saltza gehiago botatzea bestea baino. Eiten badugu, guk egositako pasta batekin egosi duguna, kasu hortan denbora gutxeo behar du labean noski, hor azkenean gaineko geruzak horritzea besterik ez dugu nahi, eta baita ez dugu hidratatuta dagoenez, ez digu zurgatuko bexameletik. Orduan, jakitea horrek badaudela batzuk ero besteak, baina hor ere... Bai, hori azkenean denboran arabera eta erabiltzea daukazue. Hemen txe. Hau, egin bakitzue batzutan irinakin eitxa dugula, baina gaurkoan nahi dugu nahasketa bat, harintxua. Eta hemen geratu dien olan... sustantzia adanakin, hor erregoziko ditugu gure barazkixak. Kasunetan, txerri masaak inditzugu pila bat, baina ez dakit kanelakin egin ditugu. Kanelakin ditugu txalmasaiak. Txalmasaiak egin ditugu, kanelarekin, vainillarekin egin ditugu, azkena vainillarekin izan ziren, eta txerriarenak, uste dut ezetz. Auskalo, ez? Egin ditugu garagardoarekin, ardo ezberdinekin, hori bai, eta... Kurriarekin, oso nahi baina bestela espezie moduan ez dut uste txalanak bai ziur baina nik horrek egin nintuen eta gero beti bai, ero bai, barazkia botatzen dizkio eta hor, bakoitzaren gustuen arabera ero oskaioan daukanan arabera. Zagar pixkat ondo etortzen baita. Azkenengo aldiz lagunei notzen bazkaltzeko. Eta badaukat itxura, nik uste dut, politxa dela, bitxia dena, da jendia harritzen dana, norbait, etxera konbidatze dutenian, beti imprimatu itxen dut menua. Eta maixan jartzot. Bai, nik ere etxean ere imprimatzen du, noski baita, eta aurrezkoa iten die sartzen diren etxean, eta txisto eta tambolinarekin, da... Nik hori hainbestelako ez, baina bai, gustatzen gatolan, zehose apurtxo bat berezisa itxiarren, batenaz, algortan dagoen holan imprimatzeko leku batera, kartulinan imprimatzeko diseinatu itxen dute ordenagailuan, da gero plater bako itxen. Da gero jendeak, recuerdo bezala eramaten hau da. Bai, hori, orokorrean, jendeak hori... Ez, nik itxautela eta pentsatzen gatela, zehose, elegantea bada, hori bai, nik iten didana hori bai, kuadriakoi WhatsApp ez bihatzen diren. Gaurko afaria motilak hori bai, baina gainan jartzen dira beti, era pomposoan, dana, gaur jango dugu, basa txerri matzaiak, Errioxako ardo gaztearekin onduak, ez da izan, horako, 3 lau esaldirago txapa, eta gero, kako txartean, txerri matzaia saltzen. Gero, ez dakiz zer, gero ingo duan, gure baserriko txistorra erregozia, arrautza temperatura baxuan, eta ez da izan, arrautza burtuak. Eta horrelako, baina dana pomposo, eta gero, laburdura, eta beraiek zegerekin geratzen dira, laburdurarekin, eta askotan, erreraz, behitu hori, lehenko asteguran onginen jatetxe batean, eta baita, zenbat aldiz, eta hemen aipatu izan dugu, jun jatetxeetara, zerbitzaria euskalduna, baina ezautzen nuen, baina gero kartako gauzak eta esan behar dituenean, zehan behar dugunean, horrelako Michelin izardun jatetxeetan da, gaine esaten dutela, asaltzen dutena, hau da, ez dakitu, eta berak, parkatu baina oitxura, beti erdera ziten dute. Eta egia da gu be hosteleritza erderazik hasi genuen, eta nik, azkenen 10 urte txorienen, nahitan, hitz batzuk eta badauzkagu, buruan txertatuta. Baina bestela, estofado, nola da euskeraz, eta, esparrau,
Espárragos dos salsas, paella mixta eta makarrones con tomate. Bueno, hori elegantea, baina danak, badagoela joera bat erderara, hoxe ikasi dulako, horrela erakutsi ziguten, eta horrela erabiltzen dutelako egunero. Baina aldatzen dabil, nik bakitzu zeekin aldatzen dabilen. Ekin? Umien jangelakin. Guk horrik azten du. Eta guraso asko, hori ikusiko da, betxu gaur ilarrak, eta gero bilar dilistak, eta etzi, hori lupia, da zi izango da. Hori nahi guraso asko, oin jasko oso txartan, nahi dut esan, txitxirioak, duela urte batzuk esango banu, jente esan, txitxirioak, zer dira horiek? Gaur egun nik uste, nahiko barneratuta euskago, garbantzua direla, baina badago, ez da, beste, barrengorriak adibidez. Barrengorriak, hori da, barrengorriak orain di jenteak, txampixak. Baina, txampiñoiak ondo esan da. Horde, guk eben txorienen batzutan egiten dugu, eta entzuko gaituzue gauza batzuei bi eratara deitzen, segia da, hor, eluiarren da sartzen bazaete, daude, ziazerbak, lehenengo asepzio bezala, eta bigarrena espinakak dira. Dauzkagu, arbendolak, lehenengo asepzio bezala, eta bigarrena almendrak dira. Biak erabili aldira. Orduan gu batzutan, biak erabiltzen ditu, programa botatzen gaudenean, eta egia da, errezeta idazten dugunean, normalean, lehen asepzioak egiten dugu. Hau da, atzoko platera Patrekin zuena, izan zen barrengorriak, jogur saltzarekin, horrela idatzita geneukan, baina hemen aipatu algen dituen, txampi batzuk egingo ditugu, jogur saltzarekin. Eta horregatik erabiltzen ditugu bi asepzioak, eta denak uler dezazuen, baina beste gauza batzuekin, zer izango zen, kuiatxoa. Sentitzen du, gure etxean beti lehen kalabazina ziren, baina gaur egun kuiatxoa dira. Eta txertatu den zerbait da, eta kuiatxoa erabiltzen du, ze kuia, kalabaza, bello, horretu da, goin etorri zait. A ber, kuia, lehen asepzioa, bigarrena, kalabaza. Hori ez zuten aldatu, ze alabazan, ero ez bazan, sardenegia kuian. Txarto. Orduan, kuiatxoari, jake kalabaza erabili aldugun, kalabazatxoa, behitu beharko genioke? Ez. Kuiatxoa. Ze kalabazatxoa, matau, kalabaza txikitxo bat. Bai, ez du balio. Ez da balio, hortako. Hemen txek kalabaza, adinun bota, baina gaur, klasiko aldera joango gara, eta esanakua, lapiko azkar baten 40-45 minutuan eingo jaku. Orduan, hori izango da bete garrixa, gero saldakin eingo bexamela, eta bete garrixa bete. Oso, eta, holaxe. Bale, nik garbiketa kontuekin natorkizu egin, Patrik. Gaur egungo, ze motatako garbiketa? Zukalde garbiketa. Gu lehen, nik, hostele izan lanei nuen urte guztietan, nik beti bukatzen nuen nire zerbitzua, nire sukaldeko atala, azkenean bakizue jatetxeetan, sukaldea banatu egiten da, ez? Bada leku bat, normalen lehen sarrerakoak eta postreak egiten direna, elkarrekin egoten dira, hotzak izaten direnak, lehengo postreak, sarrerak eman dituenak, kontutan eukiten da, gero bigarrenak eta dauzka, eta sarrerakoak bukatu denez, ja postretarako libre dago. Postreak egiten ziren, segun ze jatetxe, badaude batzuk, daukatena postreak egiten duena, beti postreak. Beste batzuk, sarrerakoak, besteak haragiak, besteak arraiak. Baina, aldatzen ez beti berdinak. Zigor, lehen da bizi, kaneranik, botakotzat apurtxo bat. Baina, hautzean, ez? Hautzean, gadarra jarri nan, baina gadarrak hemen ez zauzen. Bez, hautzean jarrikot, apurtxo bat bakarrik, segia da, kanelak ez dauka azukre punturik, baina guri gogoratzen asko gozora. Orduan, apurtxo bat, puntatxo batekin, ondo. Eta? Ereñotza. Apurtxo bat. Gero, egizanik saltzia, proba inotela, eta ez dala egatzen isa, Orduan, ontsa ingo itxugu. Honek. Masaia barura, Hemen geratzen dan suku danakin. Bai. Ardaua, salda. Eta ardo beltza, ez? Ardo beltza, bai. Ni txerriari txuria botatzen dio, garagardoa, baina ardo beltzarekin, baita, ondo geratzen da. Oso ondo. Eta ero salda, hori lurruntzen denean salda, ez? Hori da. Oso ondo. Nik esan nahi nintzena da, hor jatetxe batean, sukaldari gutxi badaude, bi ero badaude, egiten da, bat egiten ditu bigarrenak, bestiak sarrerak, eta postreak, segun denbora daukanak egiten ditu, usten ditu prest, eta ero zerbitzariak zerbitzatu bakarrik gero. Hor gero bakoitza bere atala, sukaldeko atala,
garbitu behar izaten zen. Bueno, egiten genduen, ni beti izan dut, hartu, plantxa baldin maneukan, plantxa beroa dagoenean, onena da, izotza botatzen diozu, eta zikin guztia altzatzen da, gero ondo garbitu, zuan aldea ondo garbitu, mailak eta ondo garbitu. Noixe garbitzaile badago egoten da, Ez, garbitzen jarraitzen da. Bai. Baina gaur egun sukaldeak aldatu indira. Lehen gure garaian, bueno, hor bat dago Maria Nikolau sukaldaria, berak esaten du, berai, lasaitu egiten diola garbitzeak sukaldea, eta honek esaten du, berai gustatzen zaiola, baldozen arteko bitxarte hori garbitzea. Gustatzen akola? Bai. Jo, etortzi haukan nire txera. Baina eske gaur egun nire txiak ez dauka baldoza, sukaldiak. Ontsa itortu ditzen nireak bestaz. Ez, gaur egun, eta nik hori gu, sukaldia egiten ari ginenean, esan zioten, gaur egun ja ez dira lehen bezala horren baldoza txuriak eta izaten. Oin ja, izaten da hola, melanina olako geruza bat, non sukaldea altura batera arte, zikintzen dan artera arte, eta hortik gora nahi izan ezkero, bai, hortik aurrera baldozak. Guk sukaldean, atzekaldean, bai dauzkagu baldoza batzuk, baina aurrekaldea dena oso, garbitzeko oso erraza da, dana lixua da, hartu, botatzen dolako garbi-garri bat, eta pum. Garbi-garbi bat? Garbi-garri bat. Eta arekin hartu, eta ondo garbitu, eta listo, urberu aldala, baina, bueno, lehengoak baziren, eta honi, baina ni pentsatu nuela, bai, horrek lasaitzen hau. Ja, baina egunero horrek ez zikintzen, ni goratzen naiz, horrek bitarte horiek, urtean, 2 aldiz, ez dakit, baina, bota 6-8 aldiz. 6-8? Ba, ez dakit. 2 ondo goia zen? Baina hori, ez dakit, nahi, eta biliko zer zikintzen ero igual. Ez dakit. Niri horrek ez, baina niri plantxak, egia da, erropak plantxatzeak, bai lasaitzen nahuela, ero gustatzen zaitolan. Bai, hortara bai etorri zaike etxera da. Jende pilotek ez du, gaur, nire lagun batek esatzen. Nire teknika dako zen da, garbi gaiutik atara, pla, 3 golpe lehor, zintzilikatu, eta perfecto. Eta egia da, kotoia ere ez baituzu erabiltzen olako kamiseta kotoizkoak besteak direnak olan horregun teknikoak ero kirolerakoak horiek ez dute behar ezer. Eta nik horiek egia da ez ditut horrek jasoala tolestu eta armairura juten dira, baina besteak algoizkoak, ero bakeruak eta horrek, ero jertzeak ero horrek, bai horrek hartu, eta plantxak irratia jarrita dagoela, eta egia da, nik gustatzen zait. Bai, lasai. Niri ez gustatzen, egisa esan etxuko gauzak eta ikia. Sukaldia garbitzia, bueno, ez gata, holan, erreixa alako enzima flux. Bai, eta egin berda. Flux. Da listo. Baina, bueno, gero, el fregarse, el rascarse va, kabarrero zan hori anuntzioa. Bai. Hori ja esan holan. Hor, jentea guztuzun garbi-garri horrekin erropa sartu horrela, zikina, minutu batzuetara atera, eta el frotar se va a acabar. Leches. Ni tokatu zaitezkoekin garbitzia, hortik juten garen autokaran egin, han espadio zu ematen ondo frotar, hor ez da hori jutek, Hor ez da bukatzei. Ez. Bueno, behitxa da batzuk lana dukiela. Niri egunerokoa gustatzen jadoran txikixa, erratza pasa, sukalde garbitxu, baina ja dana, sakonian inbidana ja, hori ja ez. Bueno, hemen txe. Komunekin inbehar da, zerbait errexau garbitzeko. Honek nola dia, oie, komuna daudenak, kalian daudenak, atia izten dandian da, dana garbitzen dana, oitako bat behar dugu etxiak, baina gero lehorra aurkitzeko. Ez, aban dana txiprestin egin, noski. Etxetik joen, da bultatzerakoan, dana listo. Sartzen zaren urrengoan, ja garbi gotea. Hori da. Supoteatzen joan, da listo. Bueno, niko sinatzia, egisa, ez toztala importa gustatzen gainera, eta horrek erlaxatzen dau. Beixamel hau ikustu zuen, lodi geratzen dala, hau ez da beixamel bat. Ze, ontsen nahi duguna da, hau saldakin bai arindu, eta holan geratuko gauku, olako beixamel marroitxo bat. Horretarako zebio dugun, honek bukatuta egotia. Aurreratu dituz, zela piko askarrian ekarra dituz egin ja, baina alatabe, utzia zue, ekartzen... Saldarekin ez, bertako saltzarekin. Bertako saltza birrindu ingo, eta hori erabiliko zuela. Hori erabiliko, hori da. Aurreratu bezala, hemen txaukau aragisa, ontsa eskuekin mamurduko, hemen txe saltza birrinduta, apurtxoa murrizten, eta, bexamel erdia, zeintzat, jarri dut zau, 200 mililitro esne, eta ontxe, gehitxuko itxugu, eskatza euskuna? Beste, 200 edo? Hau izango zen gehiago kroketak egiteko bexamel bat, loditasunagatik. Kasunetan? Eta gero bakizue, normalian hiru bexamel mota daude. Saltza moduan juten dana, gero gaur erabiliko duen moduan, lasainak eta horrelako prestaketetarako, eta gero izango zen kroketena, gero lodiagoa. Hori da.
Bueno, bano hemen orain gai polemiko batetara, National Geographic beti izan dut, zerbait, serioa modun, olako kate, aldizkari serio bat. Holan dokumentariak eta iteitunak eta ez? Zerbaitetan nie, nago ados beraiekin. Gaur egun, turismo gastronomikoak oso garrantzia handia dauka, eta jende asko herrialde batzuetara joaten da. Zu ez hauz rankin horrekin ez hauz ados. Inondik inora, rankin batin hori ba, oporretan joaten da, herrialde batzuetara gastronomiatik. Eta horrein dintute, herrialde esanguratsuena mundu mailan batetik 10 indute zerrenda bat, eta zeintzu diren garrantzitsuenak, eta, bueno, ez da, beraien ustez, ero induten galdeketa bat, ero ez da. Bueno, lehenengoarekin ados nago. Nik uste dut hor, jende asko ados hona dela. Japonia. Japonia sartu aldugu, jende asko, juten da Japoniara, bertako gastronomiagatik, badaukate gaina artista dira, bertako sukaldariak, gero gustatu alzego ero ez bertako sukaldaritza. Baina, onartu beharra dago oso profesionala direla, eta lan oso ondo iten dutela, oso ikusgarria dira, eta bai. Eta hor daukagu sushia, ramena, bueno, zema gauza, gaur egun, hemen egiten ditugunak, ezagutzen dituzuenak, tonkotxu erosandak. Tonkatxu. Bueno, hori. Lehenengoa onartzen dut. Bigarrena, txe boludo. Ez que bigarrenean Argentina sartut. Argentina sartut dute. Bai, eta jartzen ditute, azalpe moduan, bertako haragiak zoragarria direla, eta ez da izan. Baina hori nik uran ranking hori, ze izan da, inkesta bat jendeakin jakua, kasetari argentinar batek idatzitakoa. National Geographicen zuzendari berria daukate, deitzen dala, ez dakit, Buenos Airesekoa dala, eta berak. Bueno, Argentina sartu dute bigarren moduan. Nik, ez dizut esango bertako sukaldaritza ez denik ona, baina, eta egia da, Argentinarrak... Esateko munduko onena dala? Hor da, zerrenda hortan, baina hori, eta Argentinara, jentea juten dala, asko esatik. Gastronomiagatik. Zerrenda honen arabera hori esaten du, ez da? Nik ez da egit, Argentina gustatu zaizu... Aragiagatik... Naturagatik eta hori, baina aragiagatik bakarrik, ardau gabe oso ona, baina ez dakit nik, horako zerrenda batean, bigarren postua jartzeko, ikusita, atzerago nosatut, 3. Peru. Peru bada mundu mailan ezaguna da, nolako, ez? Gaina, bueno, Argentinarra bezala, Argentinarrak Italiako kutsua dauzka, Espainiarrak eta Europarra dauzka, Perukoak dauzka, gehiago Txinatarrak, Japoniarrak, eta baina bada aberatza eta mundu mailan ezaguna da, jatetxeak Perukoa badaude goi mailako zerrenda batzuetan aurreneko postuetan. Urrengo Italia da, bueno, vale, Italia ere erosten dizut. Italia balia dit oso gastronomia ona eta batez ere oso ondo saltzen dira beraie. Kolombia, 5. postuan Kolombia. Bueno, nik ez du gehiegi ezagutzen, baina bueno, hor daude yuka, arepak eta iten dituzte bertan, eta, bueno, 5. postuan Kolombia. 6. postuan, Espainia. Paella, patata tortilla, salmore joak eta nahi duzuena. 6. postuan. Nik, zen, Espainia ez da, Euskal Herria bintzat, Argentina eta baina aurrera egungo zen, seguru. 7. Mexiko. Nik Mexiko, ez dakit, ezagunagatik, ero jendea, bai, ulertzen dut, gehiago lehena ojongo zela, gastronomi kontuatik Mexikora, Argentina da baino. Mexiko, 7. 8. Tailandia. Onartu behar da dut, Tailandian oso ondo jangeluera. Ardanik bai, Kolombian eta ondo jandot. Ez dakit igual izango dan, Argentina hundixa da, eskualde pila bat aukiko ditzu, eta gastronomia desberdinak izango ditzu, ez dait. Igual da, ez jakin jasunetik esaten dugulako. Bueno, niraki dala, 10 urtean hemen Argentinarra inditu alfajoreak. Eta... Dulce leche? Hori erabili dugu, baina egin ez dugu inoiz, denbora pila bat behar du, eta azkenean ez dugu ezer, han ustea lurruntzen da lurtzen. Bueno, tema. Hementxe, betxu honek, zelako, errez, mamurtzen dien, 45 minutu aukitut helen lapiko azkarrian, eta, betxu, holan itxiakin be, hala. Eta bizango da gure lasainan betegarri. Bueno, 9. postuan, nor da, bi azkenengo biak ez dizkizut esango. Vale, baina, emon, pistak? 9. askotan indugu eta espezie asko erabiltzen dituzte. India. India. Ez, betu, Indiako abe, eta ez dago aurreneko 10 artean. Vale, espezie asko... Eta gaur erabiltzen espezie asko erabiltzen dute. Ekialde urbila edo. Maroko.
Marokoko gastronomia ere mundu mailan eta nik onartzen dut hor, bai, herrialde arabiarretan orokorrean oso ondo, eta lehenago sartuko nituzken nik neuk Argentina baino. Eta 10. postuan, hau da, sekula zerrenda hauetan ez da egon norbait. Vale. 10. postuan. Txorien, jogu herrialde horretako... Pila bat, hitz egin dugu beraietaz pila bat, Errusian asmatu danean zerbait bertako sukaldari bat izan da. Frantzia? Frantzia 10. postuan sartu. Bakarrik 10. Baina ez da bakarrik 10. Frantzia, baizik eta Frantziaren aurrean nortzu sartu dituzten batzuk, ez? Eta munduko referente bat izan dana, gu hosteleitza ikasten hasi ginenean beti Frantziako sukaldarien liburuak egoten ginenan zurgatzen eta handik ideiak hartzen, euskal sukaldaritza hortik joan da pila bat, eta 10. daude. Zutani, harritxuta bagauz, nik uste dut, frantzesen bat egongo dela asarre, zerrenda horrekin. Hombre. Gainera, eurak bat izaten diez. Oso, gu. Bai. Badira pixatu, bai. Bueno, hemen txe, bexamela, aragisa, amurtu dugu da, goiaz botatzen, apurtxo bat utziko, gaineko geru zaiteko, holako xe apurtxo bat, goiara pare bat, eta, hau, bete garrirako. Oso, no? Goiara batero nahi zu, nazteko? Bai, mesez. Horrentxe baukat, baina. Oso ondo. Bueno, zuek, ez dakit ados zaudete zerrenda honekin, ez zaudete txoriene abildua. Euskal Herria falta da hori. Bai, a ber, nik uste dut Euskal Herria bakarrik, bueno, eta Euskal huesaguna garela. Eta gainera Euskal Herria jendia etortzen da, apropos, baskaltzera. Ez da, jatera, da... Bai, nik... Gure pintxuak, Michelin izarrak, zagardote gixak, upate gixak, euskago azkenean, gastronomia munduan bada erreferentzia, nik uste dut. Bueno, baku eskaude zerrenda horretan, bueno. Eta kontua da, bueno, ez da, jarraro egitzait, nik egia esan holan ikusita, eta agian, ezin dizuet esan, nondik atera duten, ez? Beraien ikerketa bat izan dan, galdeketa batero izan dan hau, galdetegi bat induten, aber nondik izan diren, atera itxusten datu horiek, baina bai, harritu nau, eta gehien harritu nauena, izan da, hori, 2. postuan egotea, Argentina, zate duzula. Ja. Arritzen hau, baina bueno, horra daude gauzak. Orduan badakizue, udarako ideiarik gero espadaukazue, juntzaitezte Argentinara, kontutan izan da Argentinan negua dala zua jute zaetenean, orduan ez jun txankletakin eta bainu jantziarekin, ara Argentinara udan hotza pasatzera juten da. Bueno, segun ze aldetara juten da, Argentina oso handia da, baina bueno, han negua da, hemengo uda danean. Orduan hori kontutan izan. Hori kontutan aukidea. Hemen txe, lasaina ingo. Vale? Bexamel geruza bat. Gainean. Bai. Gero nik ingo ditut, igual bikuak ingo ditut, Vale. Holaxe, eta hasiko gara. Betegarria. Hori, geruza jarten. Vale. Lasaina, betegarria. Eta azkenengo geruza, izango da, lasaina bexamel apurtxo bat, igual geixo luzatuko usaldakin, bai. Eta gazta birrindua gainetik. Hori daukagunean, labara. Segitxuan erakutziko zuen, zehointxe, geruzak iten egon gonaz. Vale, bueno, bordem. Azkenengo geruzak inetorriko. Hale azkenengo geruza. Hemen txe, bexamel goxua, eta gero, bueno, gazta apur bat ondo urtzen dananik. Behi gazta bat aukeratu dut, txedar bat. Vale. Ez da guk ezagutzen dugun txedar horrek laranja... Txuria eta laranja dago txedarra, ez? Bi eratakoa daude. Baina, bueno, da txedarra benetazkoa. Vale. Ez honek xafla laranjatan eta... Baina, laranja bebada benetako txedarra. Bai, baina guk ezagutzen duguna, normalian dendetan eta saltzen dana, hori ez da, inbeste. Presiona da bera. Zeitxoa nabaritzen da, kalidadekoa zein dan, eta... Eta zeinez. Hori, diruak esate izu. Bueno, nik, hau, labera sartu baina nina hau, itxegin goizut hor, legunien Agirretarretaz itxegin duenan, estatu batuetan jatetxea montatu zutenak, 2008an, 107 urteren ondoren, itxi izan, euskal jatetxea, bueno, kantabriar batek ireki zuenea, baina Noriega hotela, eta... esan dakoa, 1883 urtean ireki zuen, Santanderino batek, baina esan euskal etxe moduan, eroan juten ziren, bueno, euskal hartzai pila bat eta
eta honek 2011an irabazi zuen Estatu Batuetako jatetxe klasiko hoberenaren saria irabazi zuen. Honek egiten zuten aukera zegoen sagardotegi eta moduan lehen maila hunditan eta dana batera eta jatekoa. Pandemiak kalte handia egin zion, eta 2020an itxi zen, baina ordura arte holako mingaina eskabetzean zeukaten, gero hau da, bustana, saltzan ere oso klasikoa zen bertakoa, odolosteak eta, euskal sukaldaritza horre honzan goi mailan eta 2020an beste hainbat eta hainbat jatetxe bezala pandemiak eraman zuen. Bai, kontua da, frankizio batek, hango batek erosi zuela, eta ez dauka Noriega izena bakarri mantendu du. Baina mantendu daue kanpoko eta dena? Ez, mugitu indute beste herri batera, menuak ez dauka zekusirik, eta bai, mantentzen dute izaten bere, baina brazbu olako jateko askar... Olako osa pasatzen dinean? Bai, zingo digo. Tamales, etxian kosinatu, txorien epiztu, hasta ezkenetan, da betiko errezeta horrek jatetxen itzen zienak, behintzat ikusi da etxin praktikau. Nik, hau, labien sartukot, hemen baten dut txokolate zuritxa jarreotala holan gainetik, baina gazta da, txedar gazta da, zindagizuet, eta hau, 10 minutuan joango da labian. Orduan, zein gau, 10 minutu horrek aprobetxatu, eta... 10 minutea ez da emango dian, Bakitu zein gau, hau, 10 minutuan kosinatu, eta gero, behingoz, ez ditugu gure agozapaiak erreko, orduan agutziko epeltzen, eta jaringo, bale? Venga. Bale. Arrautza apurtuak txistorrarekin 2.0. Eta osagaiak, arrautza txistorrarekin egiten dienean moduan. Aldaraketa tonto pare bat, pure bat ingo dugula, eta zer gehiago ez, eta ogia daukagula txorienen, eta errezeta horrela egingo dugu. Patata egoziak esne gainarekin, oliba olio txorrota batekin eta salda pixkatekin berotzen jarraian birrindu eta gorde. Txistorra zatitu, frigitu eta gorde. Sartai batean oliba olio txorrota erba jarri, baratxuri atal pare bat bota, eta arrautza bertan frigitu. Gopor batetara atera, modena ospin tanta batzuk bota, sardezka batekin birrindu, eta arrautza hauen kopa baten oinarren jarri, gainean purea eta ero txistorrarekin bukatu. Orduan, boixe, dekonstruzioa, olako zerbait izango zan, Modernuak? Bai, ezberdinak, aldatzean, beti hori esaten duguna, berdinak da naztu ingo. Patata hauek egozita, eta esan dakoa, ingo duguna da, esne gain pixkatekin, esnearekin bestela, bakarrik, gurin pixkatekin nahi duzuena, hartu eta pure bat ingo dugu, eta hau izango da, gero gainean eramango duena. Hemen esne gaina daukat, eta salda hau utziko dut, espada hemen gehiago behar badut, eta salda pixka bat ere, eta honek irekin aldi bat ematen duenean, gero birrindu ingo dugu, eta horrelako patata pure fin bat izango dugu. Hau alde batetik. Hemen txistorra, satitxo eta moztu, eta frigitu ingo dugu, inungo oli hori gabe, eta hori gero gainean jungo dana izango. Eta holan, pausuz pausu, bagoaz. Hemen oliba olioa berotzen, eta bertan, betu, baratxuri atal pare bat, olioari zaporea eman diezaion. Goxo-goxua, eta lehen zigorrek esan dauena, apurtxo bat desberdina, ostiral bizitaritan, noixian behin gustatzen da, dotore egotea, eta jolastia, jasotzen die bisitak etxian, eta zuk nahi dozu, bisita horrek esatea, zerako ondo janaen, zigorren da maialen etxien, ez? Baina, zu lengunen ezen duen esan, ze gaizki janaen, enaiz bueltatuko sekula gehiago, eta holan bakian utziko gaituzte. Nik hori nagoen sekula esan. Ez? Hori ales da esaten. Ez jarri nire hauan, nik ez dutena esan. Kuadriako esan, egunen batean aber zure txera juten zareten da, etorri atorrezte ukaran, tofuarekin inbardu zerbait, eta... Ez bueltatzeko? Azalore, ez dakit, pure bat ingo dut, eta torri. Hemen txek gidoian, haukat jarritxa, holan, protokolo bat, ustekabeko bizitak edo, jasotze dituzunean. Nik uste dut gaur egun ustekabian ez diela hainbeste jasotzen, ze normalian etxera doiana, abisa bitzu, ez? Abisa bitzu, ez da, niri ez jatinoiz gertatu lan txirina jotzia da bapatian. Baskaltzera gatoz. Euskaldunak munduan programako zaeten, zer egiten duzu gure etxean? Eta gero beste, urrengo klipa, etxe barrutik.
bera zabaltzen, bueno. Susmagarria, apurtxo bat. Bai, bisitak datozenean etxian, da ez ditxuzunean ezagutzen, hemen txek gidoilariak gomendatzea dugu behatxulotik ikustia, ia zein datorren. Baina hori gaizkina dago, ze konturatzen badira hori ez da, ero behiratzen. Bueno, baina, ez dakit, nik uste dut logika gala, ez? Nik aldetu itxo, timbria joten duenean, beti, gure semei eta hori erakutzio. Timbria jotzen duenean, lehenengo, goikua, lehenengo, bekoa inork espatu hartzen, atea jotzen duen, zein da, ero, nor da, galdetu beti. Baina, ala ere nik, zenbat aldiz, hartu eta nahi egiten dut, eta hartu, jakin da, etxean da, prrin, klau, eki. Ez zabaltzeko atia, Osa hori da proba. Banak izen zuzinela, eta? Bai, zera, hori, banak izen zuzinela, bai, zera. Bueno, askotan harrapatu diot, horre, arrenuntzio esaten dara. Umiak aukitzen bot, kontuan izangot. Bai. Gero, beste gomendio bat bada, etxia garbi aukitzea edo antolatzea. Neri ez jasu hartatu inoiz, lagun baten etxera joatia, gonbidatu oztala bazkaltzeko da, etxia lansikin egotia. Baina, lagun batek ezabestan behin, joan zira, basabizen, pixu bila, erostekota, eta joan ziren pixu batera, nun zaukien, hor, arraskan, plater danak zikinak, zaukien oia inbarik, etxia zauen zikina. Eta ikustera, geratuta egon zen etxia ikusteko? Geratuta, inmobilizatuakin da etxia ikusteko, eta nik izan da, baina horrek, saltzia gure zabien, edo igual emaztiak saltzia gure zan gizonak ez da. Zerbait bat zegoen, ze bestela zuk etxia, ez dakit betxo, etxian, norbaitxei nahi badotzazu erakutzi. Saltzeko bada, lagunak gonbidatzeko bada, edosin izaten bada be? Etxia txukun. Etxia beti txukun. Egunerokotasunean nahi dut esan, ez izan, horrek esaten du, ematen du, ez da egit, ez? Egunerokotasunean txukun eukin berdala, baina hori, unibertsitate nire goratzen ez, anaiak eta esatu zuen. Unibertsitate garaian da, jendeak izatu zuela, arraska dana platerekin beteta, eta gurasua bisitan erojuten zirenean, etxea, ze txukun daukazuen da, bai? Labian, zauen dana. Eskerrak atzuet zinetela, etorri. Pentsatzen dara, iskutatuen. Ze, nire amaginarreban amak, hau da, Denisen amamak, beti esaten zauen, eitzen dauela askoz begeixau zehose, antolatua ikustiak, garbisa baino. Eta gizartzen zara egon gela baten, eta dana bere lekuan dau, da naiz eta, ez dakit, hau zapurtxo bat egon, jendia ez taulan izkinetara da egoten. Baina, etxe asko badauz, garbi, igual, ez dauz hau zakin dalan, baina dauen desorden danakin, ematen dago askoz be zikinagoa dauzela. Da askotan hori itxen dago, askon 5 minututan, txiti, ez? Dana garbi izaten. Seguntua, Patri, ez dute ikusten nik hemen bakizumen dirdirekin eta autopera nahi du. Bai, behatzian dago. Autopera dago, ez? Bai. Bale, oso ondo. Ez nuen ikusten ondo, eta hemen egon gauza bat egin nahian, baina... Bia dituzu behatzian. Oso ondo, bikain. Hau sortzi, zeira jetxialdia? Ez que dauzkazu bixak, temperatura berdina. Hau beratzira eta goikoa sortzira. Ez, goikoa zeira. Goikoa. Zeira, oso. Ez txoin, goikoa zeira, eta bekoa... Tope boost. Ez, behatzi. Oso ondo. Oso ondo, ni arrotza frigitzen noa. Bi arrotza frigituko ditugu, eta gero hauek, sardexka batekin, pla, eta nire aitaren trukoa. Modena ospin, tanta pixka botako dira. Bai, sardexka ekin berriz nengu. Osea, zuk ataratzo dasunean nolan plater bat arrautzana, jendia igustaten gakona da, berak gorringo apurtzea, eta zuk apurtu inbiozu aurretik? Patata apurtuetan, normalen, zure aurrean zerbitzariak apurtu egiten da. Nik eramango diet, ja, hau egin da. Vale. Bara txuriak kanpora, eman diu zapora. Hau, gero sardexarekin ni puskatuko. Bueno, eta gero, bisitak eta dozenian bebai garrantzitsua, bataz igual konfiantzazkoak, oso konfiantzazkoak espade izaten. Gai gatazkatxuei buruz, berba ez eitxia, hau da. Hori esaten da, ez erligioa, politika eta futbola alde batera utzi. Eta, egunerokotasun buruz berbain, eta ez dakit. Bizitzai buruz. Aldala, politikoki zuzenak izan gaitezen. Baina, nik hori pentsatzen dut, adibidez lanian, edo, ez dakit noizbait estosunean ezagutzen, baina, zuk gonbidatzen dozunean norbait zure etxera, hor konfiantza puntua bada. Pentsatzen dut, konfiantza egongo ala horrei buruz berbaiteko, ez? Esateko junda, atzo atletika kaldu izaben, eta hola, ez da, zure taldeak, berdin da, zein, Baina, politikai buruz, zuk aldozu berbain lagunekin, edo lagunak, zure etxera baldin badoia, eta zure etxean itxen badaue, jantza, txixa. Batez ere hori. Hori konfiantza dagoelako da. Eta gero etxera juten direnean zure komuna kritikatu, nola zegoen, hori jendeak ingo du, ziur, beraien artean. Hori nire lagun batek esaten zauen. Nik badakitzu noiz, lagun batek da,
bakarrizketa batena. Nik badakitzu noiz dakiten nire lagunako lan kotillak diela. Noiz? Saltzaut komunian, saltzaut komuneko kajoia holan zabaldu. Batzuk itxen da, zure komunera joan, eta armaixuek zabaldu da kotillatzen ibili. Eta zuk badakitzu nola harrapatu zein da zure lagunetatik kotilla. Zuk harrapatzu dazu eta saltzu dazu hor, gauza konprometiru batzuk. Sadoak eta olako gauzak. Eta holan, zuk zabaltze itxuzu, eta karo, lagunak behitzen botzuk gero, komunera joan, dataratzen bada holan aurpegi arraro batekin, eta behitzen botzu aurpegi batekin. Armairutan ibile dala. Da, armairutan ibile da laguna kotilla dala. Hor, onartu behar du, betxu, nea nahiak eta nik oso itxura txarra dukau, eta nahi abeai beraz onartzen du. Inon etxera joan, sukaldera sartu, eta kasu honetan zer dagoen behiratu. Lapiko. Bai. Baina, konfiantza daukaun. Bueno, ni, zuk esan duzuna, gonbidatzen mano bere etxera konfiantza daukala. Konfiantza baldin badaukat, ni bere hartu eta bere oskailua sartuko naiz, bere lapiko guztiakan altzatuko izkiot. Neri horrek ematu ez da amorru bat. Bale, guarduen ez gonbidatu zure etxera. Baina, konfiantzakin ama bai, ama datorren nien da, eta zabaltzen dugu armaixo eta, ama! Ba, nik hori iten dut, ni hor nao. Eta nire aman etxera joten naizenean, dena behiratzen diot, lapikotan zer daukan, oskailuan zer daukan. Eta komuneko armaixuan zer daukan bai. Bai, badaki ja. Bai, horre ja. Eta hori lehen iten nuen hartu, eta txampu bote guztiak irakurri. Karo, oin ja gaur egun mugikorra daukau telefonoa, eta hori. Baina lehen, karo, ezen eukanean ezer irakurtzeko, ez base hon aldizkaririk eta hartu, eta akua no seke, alkohol, eta holan hartu, eta horrek irakurri izan dituen. Ba, zein bidabe bai, gonbidatua ditxuzunean etxean, janari ona, emon. Da, janari ona probatzeko auki, eta horretako, ba, euskagu. Zigorren, arrautza apurtuak 2.0 da, nik baukat lasaina labian, eta nik uste segitxuen ja, atrako dugula. Trukoa, modaina ospina, arrautza bat frigitzen duzunean, iraitak beti botatzen zizkion, bi tanta holan gorringora, Tik, pixkat, honik gehiago da. Pixkat, bai. Bai, baina hau izan dalako, lau arrautza daudelako hemen. Baina bestela, atzamarra jarri, eta hemen inguduna, hau ingo du, apurtu. Vale. Orduan, kopa bat, katilu bat, nahi duzuenan, hau sartu, eta geruzak zuen nahi dituzuen ordenean. Nik, azpian, arrautza jarriko dut, gero nahi izan ezkero txistorra jarri aldiogu, eta gero purea. Purea, txistorra nik... Nik purea beti oinarra izan jarriko nago. Bueno, ba nik, justo hori esan duzulako, hori ingo dut. Arrautza. Arrautza oinarrian, jak, gero, hemen, txistorra, atal batzuk, frigitu ditugula. Erori itxetzen. Ez jarri urduri. Lasai, kontrolauta dudana. Hemen, tak? Ni noia labeko ikusten dira. Bai, hori, haber, zer dinon. Horrek pipi indulen, ez? End. Zer dinon? Lehen egoten zier eskularroa baina. Kolore polita aldauka. Bai. Eta, bukatzeko, patata purea. Bene. Beitu, hau gure lankidea, hau tipu hau horre, zahardotegin herrikoa da ona, oin dago, horrela iten nahi da. Hau ez da bain berua. Horrekin erringo gara, Patri. Orduan, nik gomendia gure arrautza apurtuak 2.0 aurrena dastatzea. A ber, hori bi koiara txokin? Ose, o koiara onditxekin? O sardexka? Koiara handikin, ez? Bai. Bai, nik uste koiarakin. Ogi. Hemen ogi txigortua frigituta gainean jarrita. Ogi holan mami batzuk frigituta. Hemen gozotan testuria da. Mila esker. Eta ogia behar du honek, bai ero bai, jateko. Eta, hemen pixkat danetik hartu. Zona. Claro. Hau bateatzen diozu gonbidatu bai, eta bihar ere bisitan etorriko gara zuen etxera. Edo batean jasoko zu sobre bat da, etxean erroldatu zaita hauen laguna. Zigor, etorri basara, udaletxera, onartzera zure etxean bizina izela zurek. Hau bagenik egon oso zegoela. Zigor notizion badaukat. Bota. Nik uste gaur ez ditugula gure hau zapaiak erreko. Bai, zera. Hau egonda denboratxo bat olan epeltzen. Bai. Eta... Atzo erre genituen nahikoa kaneloiekin. Hori da. Hora indik nabaritzen dut. Atara dut, zati txikitxo bat guretako.
Eta aurkezteko. Hementxe, gure txerri masail lasaña. Hau senarra iraman gotzat, zure baimenak. Vale. Gustetzen magatzu, guk atzok kaneloiak afaldu genituen, da gaur uste dut ere kaneloiak afalduko ditugula. Kaneloia bukatu arte, ez da pakeri gure txia. Eta baskaltzeko Maialenek eraman ditu taperrian, ez? Ez, gaur uste purea indula. Bai, atzo gin eta gaur jan tokatzen zen. Hau dena da, gin eta jan, ez? Kanela. Ematen jako, egitxa da, bota gula... Gutxi dauka, baina ikutuak hori honen bian esan du, aber. Bai, egirtzen jako aputxo bat. Hor, okerreko tokiti guntzait. Kanela hautzak hori daukate ez, okerreko tokiti juten dire. Hautza ja, hor ez dago ez. Oso ona. Eta honekin asteburua daukagu aurretik, ondo pasauko, eta garrantzitsuna bueltan izango gara astelenean, astelen gozoekin. Bai, ni gaina klasiko handi batekin nator, norbait eskontzen bada ere eskontzea nahi badu berriro, San Marcos tarta erakutziko dizuet eite. Oso ondo, nik limoi postre azkara. Yep. Bihar arte ez, astelen arte. Ba. Jale, agur.